irudikatuko digu hau ez dela Irun izango baizik eta izango dela Paris. Hemen atzien dakezute Parisko kale bat. Eta bertan, Parisko kale batian egon daitezken pertsonaia ezberdinak egon dira. Lehenengo talde izango dira turista. Bat, bi eta hiru. Hemendik irtetea da gure helburu, argazkiak atera behar baititu. Egun batean hori guk lortuko dugu, autobusean gaude harrapatutago. Kale hortan, aipatu behar nunan lehenago eta ahaztu intzait, esatia kale hortan nonbait Parisen ez dauden oso gustoa bertan daudenak. Eta oain oso gustoa ez dauden horiek gozogileak izango dira, pastelegileak. Bat, bi eta hiru. Gaur prestatu ditugu etxeko guztiek, benetazko amartarta tragatzeko zuek. Eta ez dira gure gustokoak oiek, tartan apurtu digu txakur handi batek. Badakizute Frantzian oso importantia dela gastronomia, baina jatetxe honetakoak ez da oso gustoa. Bat, bi eta hiru. Oso triste gaudeta joan nahi dugu etxera, eta orain nahi dugu joan jolastera. Baina ez dugu janta bagoaz jatera, inor ez da etortzen gure jatetxera. Eta ikusiko dugu honea aurreaino hurbiltzen dien edo ez dien hurbiltzen, zen normalia ez dira mugitu egiten mimoak. Bat, bi eta hiru. Gu ez gara mimoak, hortan ez gara hor, eta gara biamon ta beste biaitor. Jendeak ikustean aizen bazorion, ezin gara izirik pixka bat ere hor. Bueno, eta hemen atzean ditugunak Monet, denak hemen ditugu pintore ezagun guztiak. Etorri daitezela margolari. Bat, bi eta hiru. Gure etxean gaude benetan serio, bertatik atera eta lagunei adio. Gure kuadroan naiz ta pila bat balio, inork ez ditu gure kuadroak desio. Eta Parisko kalian azkeneko taldea berriz musikariak. Bat, bi eta hiru. Musikariak
Instrumentu guztiak maitatzen ditugu, kontzertuan problema handi bat daukagu, instrumentu maitea gustatu egin zaigu. Hauxe izan da Belaskoeneko bosgarren mailako lan dotoria, txalo, zaparra indartsua da